Nere ustez, hau izango da zerbait belaunaldiz belaunaldi egongo dena, gugan ere gerra zibila dagoen bezala. Ez dago dena egiteke, baina bai ikusten dut oraindikan gauza asko pentsatzeke, galdera asko erantzuteke, bizipen asko oraindikan kontatzeke. Izendatu ez du biolentzia bat denon biolentzia izan dena, ze batzuen gorputzetan egonda zuzenean, beste batzuen gorputzetan egonda beldur modura, eta badago. Zeka guzti hori atzo zen, baina gaur da gorputz batzuetan dagoelako, eta hori da 36ko gerrarekin gertatuela, gorputz batzuetan daudelako. Eta bihar da, ere. Eta bihar da. Hasten naizenean pentsatzen zer da ohiko bide bat, esaten dut, bale, ohiko bidea izango litzateke bide bat, zeinetan zu trebatzen zaren batez ere esparru batean, eta orduan profesionalki zure bizitza da akumulatiboa, ze zaude leku jakin batean, esparru jakin batean, ustez, hori ez, jakinduria eta trebakuntza pilatzen, eta orduan hori da ohiko bide bat, ez zaelako pixkat nolabait aldentzen, hortik, karo, Nikolas dut ulertzen bizitza inongo esparrutan, ez profesionalki. Batetik iruditzen zait jardun motari lotuta dagoela, ez berdintzait kulturgintza izan, herrigintza deitu, feminismoa bera, iruditzen zait gure jardun motari ere lotuta badagoela. Esan dezagun, hainbat lekutan, hainbat modutan, hainbat ara ona ibiltze hori, iruditzen zait badula ere ikusia gure jardun mota hori egiten duen jende askok, ibilbide ohikoa hau du. Iruditzen zait batetik horri begirakoa dela. Gero egia da, agian niri egiten baldin badidate galdera, zure ibilbidea ez ohikoa da, uste dut agian eta agian ez, atzean dago egon daiteken iritzia izan daitekela, nola unibertsitate eremu hortan kontratu bat izatetik haratagoko ibilbide bat, bai? Baina egia da, nik nire ibilbidea hurbiletik ezagutu den edozeinek badakiela, nik unibertsitate eredua eta unibertsitate kontratu hortan enaiztela sekula eroso sentitu, eta horregatik aldi berean hainbat eremutan ibili naiztela. Nire ustez badago gizarte bat askoz ere desegituratuagoa, lan harreman eta baldintza batzuk askoz ere desegituratuagoak, ez dakit, kontratazioan eta alako, lan baldintzetan askoz ere zatiketa eta hori, eta prekarizazio prozesu horiek aipatzen dituenak, eta orduan nik uste fantasia hori zeinetan gure bizitza oinarritzen den leku seguru, estable eta betiko, eta nik uste dut hori, ez dakit, esango nuke oso zaila dela hain zuzen ere horretatik. Dena dago oso afektatuta desiratago, gotikaratago beste faktore material eta politiko batzuengatik, eta niri hiri arteak nik uste dut, nire ez dakit nola esan, mina izan zen hain zuzen ere gogoa banuela, baldintza materialak onak zirela, baina ikusten nuena hor zen, postu politiko bat. Beste itzal... postu politiko bat. Beste errepresiora bat. Proiektuaren kontraproiektuak suposatzen zuenarekiko, eta kasu honetan, kartzelan egonagatik, eta hor, eraikitzen delako alako mamu bat, ez dakit nolakoa, eta nik uste hiri arteak horretarako balio izan zidala, esateko, hemen ere persona batzuk badituzte edo baditugu baldintzapen ezberdinak, hainbat gauza bizi izanagatik. Nire kasua ezberdina da, zen nire kasua bada, nik hori 50 pik urte nitula, amorru izugarria sentitzen nuen, eta esaten nuen amorrua zer da adina, baina nik nire burua galdetzen nien, esaten amorrua lana da, ez? Erakunde horrek jantzi bat sortzen du, zu jantzi horretan deseroso zaude, baina uste ez du, alare jantzia onerera eraikitzen joango du, zen materialki soldata barde, baina denborarekin hartzen zara, ez dezula jantzi hori zurerara josterik, eta geroz, eta urratu gehiago dituzulako, jantzia jartzeak, geroz eta urratu gehiago. Eta gero nik
nik sentitzen dut oso gaizketaratua izan nintzela. Bueno, lehen, igual, borondatez, doantzan egiten ditun lan asko, jende horre jakin zuenean, jatxun ez nengoela, urbidu zitzaidala lana eskaintzen. Batean sentitu duen, ni nire jantziakin hartzen ninduten eta lana eskaintzen ziaten eremu batzuk. Justu hor topatu balen, esate honen, kokapen ideologikoarekin bat egiten dituen proiektu batzutan aritzeko aukera, eta bai eta ez esateko aukera. Eman ditut urte batzukola kateatzen gauza ezberdinak, ez? Pelikula, 908 pelikula, aldi berean Kontadoresen hemen Donostiko Bidebieta auzoan dagoen kulturzentroan ibili naiz 3 urte, aldi berean doktore tesia amaitzen, eta 2025ean, askatu dira hola, doktoretza amaitu dut, eta hori izan da pisu handia tesia amaitzea, eta izan da pisu handia kentzea, eta aldi berean Artium museoan, Euskal Herriko Arte Garaikideko museoan atera dute lanpostua, ikerketa eta programa publikoen arduradun bezala. Gasteizko Artiumen oso gustora, iruditzen zit oso proiektu ederra dagoela. 2007 baldin bagoaz, ni gogoratzen naiz, pixkatora perspektibak ez, eako poesiagunetan emakumeak eta literaturaren inguruko inguru bat egon zela, eta oso gatazkatsua izan zela. Lehen aldiz ni jarri ninduten dinamizatzaile inguru batean, lehena eta momentu horretan esan nuen azkena, gero ez nahiz azkena izan, baina lehena jarri ninduten, eta ni galderak bidali nizkien idazlei. Eta hainbat idazle parte hartzen zuten, eta oso ondo galderak oso ondo iruditzen zaizkigu, eta bar. Testuingurua zen, gizonez beteta, antolatzaileak barne, editoreak, gizon batzuk ere editore zirenak, baina bazeuden nire feministak eta nire feministak konplizeak. Baina pentsa zientzien izan zen giroa, ikusteko zenbat aurreratu dugun ez azkeneko 2 hamarkadetan, galderak egiten hasi nintzen, eta batean, idazleek esaten diat, eta ze galdera da hori. Sentitzen zutelako hain giro erasokorra begiradetan, gogatzen naiz, izan zela, niretzako kraka handi bat ikusteko nola garai hortan, naiz eta prozesu hori jaztuek ere garai hortan kulturaren eremuan ez zegoen girorik eta ez zegoen askatasunik, eta idazleek hori sentitu bazuen horitaz hitz egiteko. Eta pentsa, non gauden orain, ez? Esanet, bidea egin degula. Egia esan, netzako gaur egun arraroena da, talka hori, esan dugun talka hori eman dena, bai kontzientziazioan, bitartekoetan eta barrekoetan, batez ere gizonekin. Osea, nik uste dut, oraindikan egitura batzuetan dauden gizon batzu, gainera belaunaldi batekoak, adin jakin batekoak, beti boterea duki dutenak, eta orduan orain ulertzen dutena, egin behar dugu zerbait, baina ez dutenak egin halako prozesurik, edo gainera ez dutenak nahi egin, zertarako, ez dutena beharrik ikusten, horiekin ikusten dut talka haundia, eta handikan botere posizioetan baldin baude, erresistentzia esango nuke haundia, adibidez. Nolabait desprestigiatzeko feminismoaren ahalmen politikoa, eta esateko, orain modan jarri da hori, eta orduan orain hori esan behar da, eta politikoki zuzena izan behar denaren nik lotzen duan asko ultraeskuineko pentsamendu batekin, ez? Nolabait, politikoki zuzena izan behar izatea da, nolabait, pixkate, kasi izango balitz bezala, ez da iraultzailea, ez? Duela 10 urte, sekulako, nolabait, suspertze bat egon zela, gizarte mailan, grebekin, bestelako antolakuntzekin, bestelako lan izugarriekin, eta momentu batean gaina Euskal Herriko eta Euskaratik eta izan zuela ez, ere eragiteko gaitasun bat eta potentzia bat, eta hor gainera atrebatu dela belaunaldi, eta nabaritzen da ez, hor hazi diren, nik nabaritzen ditut ez, hor hazi diren belaunaldi feministen hori, horren ondoren horren olatuak segitzen du, baina badagoela beste olatu bat nun Espainiako mugimendu feministetan egon diren eztabaidek izugarrizko eragina izan duten hemen, horrekin badut kezka. Katalanek esaten zuten, katalan bat identzun nien momentu honetan ez, nola mugimendu feminista Katalunian esaten ari den espainolizatzeko bide bat.
Nire kokapen ideologikotik, iruditzen zait batzutan ez degula asmatu, etortzen zaizkigun Espainiatik etortzen diren mugimendu feministen eta eztabaida feministe hoiei erantzuten Euskal Herritik, Euskal Herriaren lurralde osoa kontuan hartzetik, tabar. Ez dut uste bakarrik eragiten gaituztenik bizi izan ditugun gauza horiek, ez? Nolabait gatazka zuzenean bizi izana, modu ezberdinetan, eta horrek utzi du marka bagoa, baina nik esango nuke marka hori gero oso beste belaunaldi batzuengan badatorrela, ez? Beste belaunaldiekin, horregatik, eta gainera ikusten baldin badituzu, begiratzen baldin badituzu munduko beste prozesu iraultzaile batzuk eta beste prozesu armatu batzuk eta beste prozesu iraultzaile batzuk, oraindikan gugan daude, ez? Nire ustez, hau izango da zerbait belaunaldiz belaunaldi egongo dena, gugan ere gerra zibila dagoen bezala. Ez dago dena egiteke, baina bai ikusten dut oraindikan gauza asko pentsatzeke, galdera asko erantzuteke, bizipen asko oraindikan kontatzeke. Osak ez dut uste, nire ustez ez gaude agortze fase batean. Emaginen eta olatz daño biaitiak batez ere gidatuta, justo torturaren irakurketa feminista bateko lanketa egiten ari gara eta liburu argitaratuko da, olatz daño bitek argitaratuko du. Izendatu ez du violentzia bat denon violentzia izan dena, ze batzuen gorputzetan egonda zuzenean, beste batzuen gorputzetan egonda beldur modura, eta badago. Zeka guzti hori atzo zen, baina gaur da gorputz batzuetan dagoelako, eta hori da 36ko gerrarekin gertatuela, gorputz batzuetan daudelako. Eta bihar da, ere. Eta bihar da. Ez bizi izan testuinguru politiko, soziala, egonkorra izatearen ideia sekula, ere, sekula. Eta hori nik beti bizi izan detena, eta kultura zer esanik ez, kultura iruditzen zait dela eremu bat ziurgabetasunean, eta euskal kultura zer esanik ez, ziurgabetasunean bizi izan dela beti. Orduan ziurgabetasuna ez dut gaizki bizi, zenik berez kokatzen naiz munduan, ziurgabea den eremu batean, hain justu mundu ziurgabe batean kulturak ematen digulako bizirauteko arnasa, heldulekoak, eta hain justu hor bai ikusten dut erresistentzia guneak sortzeko bidea garatuko direla, ze gero ez da ziurgabeago, gero ez da eta behar handiagoa dugu, ez, gizaki eta komunitate bezala, heldulekoa bilatzeko, eta justu iruditzen kulturak helduleko horiek ematen dizkigula. Nire ustez bai daude joera batzuk kultur politiketan, alegia instituzioek egiten dituzten politika jakin batzuetan, zeinetan gero eta gehiago kultura den espazio bat elkarbizitzarako eta entretenimenduaren logika horretan, edo ez dakit, gauza batzuk indartzeko, ez? Esparru bat izango balitz bezala eta politika ekonomiko eta instituzional asko daude bideratuta ulertzerari. Takit, igual hori egon behar du, edo egongo da, komunitate garen heinean konpartitzen ditugulako gauza jakin batzuk eta horrek komunitate bihurtzen gaitu eta nik ez dakat inolako arazorik horrekin eta haupa, aurrera. Baina indartzea ekonomikoki eta diskursiboki bakarrik kultur eredu hori, niri iruditzen zait, joera hori oso arriskutsua dela. Sormena bera ulertzea, bakarri palanka bezala, nolabait makrologika horiek, edo logika orokortu eta berdintzale horiek indartzeko. Eta esaten dut, zer egiten dugu, pixka bat, hori ez, zuk esaten zenuen beste sorkuntza, beste ekoizpen kultural batzuk, zeinak deserosotasuna eragiten dutenak, edo zalantza eragiten dutenak, edo halako, ez dakit, ezbaian jartzen dituztenak hainbat uste, hainbat... Eta horiek iruditzen zait bai, gelditzen ari direla gero eta gehiago atxikimenduri gabe.